Bai, bai, bai. Entzun dira zerbait. Bai, lurralde elkargoa edo ez, bai. Miarritze, Kanbo, Ziritze, Baiona. Oso garrantzitsua, bai, bai. Lurralde elkargoa eta bai. Hirigune elkargoa. I-ri-gu-ne. Badakizu zer den LP bat? Eta nahi duzu jakin? Lurralde bateko herriko etxeak biltzen dituen egitura da ELEP. Herriarteko lankidetzarako erakunde publikoa. Herriko etxeen eskumenak partekatzen ditu politika publiko komunak aitzina eramateko. Herri, hirialde ala hirigune elkargo forma har dezake, tamainaren eta ahalen arabera. Hiru forma horietatik hirialde elkargoak du botere gehien eta herri elkargoak gutxien. Ipar Euskal Herrikoa hirigune elkargoa izanen da, tarteko zerbait. Hego Euskal Herriko mankomunitateekin parekatu daiteke egitura berria. Gaur egun 10 elkargo, 2 hirigune elkargo eta 8 herri elkargo daude Ipar Euskal Herrian. Herriko etxeek hala erabakita, guztien artean hirigune elkargo bakarra osatuko dute. Ipar Euskal Herriak 300.000 biztanle inguru ditu. Akitaniako populazioaren 10% dira Euskal Herritarrak. Eta Akitania, Limusa, Poitou, Charente eskualde handiaren 5%. Ipar Euskal Herrian aldarrikapen historikoa da Lapurdi, Benafarroa eta Zuberoa batuko lituzkeen instituzio baten sorrera. Azken urteetan, Ipar Euskal Herriari autonomia estatutu bat emanen zion, eskumen bereziko lurralde elkargo baten aldarrikapenaren inguruan bildu dira kolore guzietako hautetxiak eta gizarte zibila. Parisko gobernuari Ipar Euskal Herria ezagut dezala irmo eskatzeko. Lurralde elkargoari ezetza eman zion Frantziako gobernuak 2013an. Baina aldi berean, hiru proposamen egin zituen prefetak Ipar Euskal Herriko lurralde antolaketa NOTJ legera moldatzeko. Tartean, hirigune elkargo bat sortzea. Ahots kritiko batzuk izan badira ere, mugimendua abertzaleak prefetaren proposamena onartzea erabaki du hasieratik, Ipar Euskal Herriaren perimetroa markatzeko aukera historikoa dela ebatzita. Garapen eta hautetxien kontseiluak ere prefetaren proposamena onetsi dute. Eta formula egokiena zein den aztertzeko galdetu diote jurista talde bati. Honena hirialde elkargoa dela erabaki zuten. Baina azkenean hirigune elkargoa soilik proposatu du prefetak. Dena den, erabakia herriko etxeek zuten eta aldeko botoa eman dute gehienek. 2017ko urtarrilaren batean martxan izanen da Ipar Euskal Herriko elkargo bakarra. Hiru instantzia nagusik gobernatuko dute elkargo bakarra. 252 kidek osatutako elkargo kontseiluak, 60 kideko batzorde iraunkorrak eta 20 kideko bulegoak. 252 kideko kontseilu horrek bermatuko du herri guztiak ordezkatuak izatea. Ez da maiz bilduko eta lehentasuna izanen du aurrekontua bozkatzeak. Kontseilu elkargoak erabakiko du halaber gainontzeko lanak 60 kideko batzorde iraunkorrari ematea. 20 kidekoa egunero bilduko den bulegoa da. Gaur egun herriko etxeetan eta herri elkargoetan egiten den bezala. Sibom deituriko sindikatuek kudeatuko dituzte elkargoaren eskumen zehatzak. Horiek bermatuko dute herriekiko hurbiltasuna atxikitzea. Adibidez, zaborraren tratamendua kudeatzeko Sibom bat, beste bat edo batzuk, urarentzat. Sufragio unibertsalik ez du izanen hirigune elkargo bakarrak. Herriko etxeetako hautetxiak izanen dira LP-ko ordezkariak. Beraz, 2020ko herriko etxeetako bozek garrantzia izanen dute Ipar Euskal Herri mailako gobernantzan ere. Litekeena da, Frantziako gobernuak aurrerago hori aldatzea. Hala ere, asmoa da, LP-ek sufragio unibertsala izatea gerora. Kultura eta hizkuntz politika berez hautazkoak dira, baina Ipar Euskal Herriko elkargoak hartuko ditu. Ekonomia, lurralde antolaketa, hirigintza, garraioak eta mugikortasuna,
autobusak, ingurumena, zaborrak, ura, hurbiltasuneko zerbitzuak, haurtzaindegiak, kirol instalazioak. Hezkuntza, osasuna, indar armatuen kudeaketa, trenak, administrazioa, justizia, gizarte politikak, berdintasuna. Lehen aldiz, Ipar Euskal Herriaren perimetroa markatuko duen instituzio bat. Ipar Euskal Herrirako politika publiko batzuk pentsatzeko aukera. Gainera, ez da bukatua Frantziako lurralde antolaketa berria. Departamentuak ezabatuko direla aurreikusten da, eta hori gertatzen denean, ELEPek indar handiagoa izanen dute. Egitura garatzeko aukera egon liteke. Diru iturriak ugaritu ezean, zailtasunak edukiko ditugu bere eskumenak behar bezala betetzeko, esaterako garapen ekonomikoa eta hizkuntza politika arloetan. Sufragio unibertsala. Egiturak izan litzakeen garapen guztiak baldintzapekoak dira. Mugimendu abertzaleak nahi duen gizan Ipar Euskal Herriaren garapenerako tresna bilaka daiteke. Baina beste 20 urterako estatukoa emanen duen egitura gelditzeko arriskua ere bada.